Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta. Donkey Kong! Donkey Kong! Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta, Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zarta. Harrapakin preziatua. Txikian nintzela aitak esan dakit, zabaldu belarriak entzun piraten berri. Pirata bat bazen zazpitxasoren nagusi, zureren aitona eskarbi. Harrapak eta ipuinak zekizkien ugari, baina handien aburutik endu ezin. Garritu zako txigaina, ziegan zartuko hau, itxasora eroriko aizolaren puntatik. Kontuz eskarbirekin, da modu nahi espadon, kokoa lortu eta pirata denak zutu. Irudiz armat zuen, beinola topatu, begiti kristalezko malkoa zuen askatu. Lurrian zegoela, urez ustekoa, tximino txatxu batek ostu zion altxorra. Aparteko almenak zituen kokoa, ta eskarbiri hart lapurtu jaidauka kaikuak. Garbitu zako txigaina, ziegan sartuko hau, itxasora eroriko aizolaren puntatik. Kontuz eskarbirekin, da mundu nahi espadu, kokoa lortu eta pirata denak zutu. Kokoa lortu eta pirata denak zutu. Bai! Kongo aurrean! Hau bizimodua aspergarria, inoiz ez da ezer gertatzen hemen. Inork ez dit deitzen, inor ez da bizitan etortzen. Osta! Nire eren aitoraren izenean eskarbi kapitainarenean, dagoeneko harrek jango zuten, emanaren erentzia, eman kristalezko kokoa. Eskarbi? Eskarbi kapitaina, tximino txepela. Itzuli naiz. Baina uarte mortu batean jo zenuen ondoa, itxasoan galdu zinen, marrazoek jan zintuzten. Bai, baina bizimodua ez da abenturak bakarrik. Legeztako kidanaren bila etorri gara. Gara? Eman kokoa edo txiki egingo zaitugu. Bai, egin txiki, lau puskatan, ze puskatan, ha? Lasai, ze koko? Kristalezko kokoa. Ez dakit zertaz ari zaren. Nire aitona eskarbiku arte honetan eskutatu zuen kokoaz. Uste dut alferrik zabiltzala hemen kokoaren bila. Nik ez dut inoiz ezer entzun, ez da ikusi ere. Nik ez daukat. Kokoa! Norbaite kokoa aipatu du? Zer? Hori ez da kokoa. Zabaltzazu agudo. Nik ez daukadala kokoa, kaikua. Alde nire etxetik. Une honetan bertan. Edo zer. Ona hemen. Ara berriz. Nola iritsi ote da ona? Tira, misterioa argitu dugu eta nirea denez, hartu eta... Ez da pentsatu ere, zokormazua, atzera, ez duzu eramango! Ez?
zorroztu ezpatak. Zer? Iskan bila, ala? Donkey Kong! Birrindu egingo zaitut! Itxaso zakar xamarra dagun gaur! Utzi ontzia! Hori data. Bai! Hau bola altzu aparta. Bakarra laster nirea izango zara. Eroso zaude, klump? Ba, ez. Anerioaren lurraldea inbaditzeko era oso bitxia da. Gainera, ziur nago min hartuko dudala gorentasuna. Hobezuk hartzea nik baino. Bai, jauna. Beste pixka bat... Itzela! Bejon neizola! Ikusi alduzue hori, egan sartu da, eta baita irten ere. Eta kokoarekin. Berreskuratu egin behar duzue, agudo! Kandi? Kaixo! Kandi! Zer nahi duzu, Ugazaba? Lehiaketa, nor da Kongo Bongo osoko tximino galantena eta ausartena, Erraza da, berarekin nabil, Donkey Kong jakina. Erantzun okerra, ez da zuzena, laguntza nahi? Ez, Eman egingo dizut. ez molestatu. Zer? Krokoputz! Zer nahi duzu, Krokoputz? Fabrika konfiskatzera gatoz. Kokoa daukat. Akabo! Gureak egin du. Amotxo! Zuzara! Jaunda jabea! Nirea zurea da, Kandirena zurea da, eta zurea da, dena zurea da! Ipur garbitzaileen azkantea alakoa? Horrela gustatzen zait tximino inozoa. Hauxe da nire plana. Fabrika berrantolatu eta kupelergarriak egingo ditugu. Dozenaka, milaka! Hainbeste pilatuko ditut, inorez baita ausartuko niri aurregiten. Tiro hasi lanean! Zer, nik lan egin? Nik ez dut lanik egiten. Bai, ulertu dut. Gehiago! Kupelergarri gehiago! Harrian ora bidaliko ditugu tximinoak! Hau zori gaitza, hau ez beharra, lehenbailen berreskuratu behar duzue kokoa. Nola? Bosta sola niri nola, baina berreskuratu. Zer da orain? Hau da hau eguna daramaguna. Zeren usaina da hau? Kupelergarriena! Kupel gehiago! Ni eskolana egiten. Erabat laidogarria da, guztiz iraingarria. Aparta! Bikaina! Laster Kongo Bongo osoak nire atzapar txikitik jango du! Nire kupel ederrak, dena txikituta. Hau da hau tristura eta negargura. Ezin dut besterik suntxitu, ezin dut. Alde paretik tximino negarrontzia! Utzi niri badoa beste bat! Bidari gehiago!
Bertan zure txanda iritsi arte. Nire txanda da. Donkey Kong! Donkey Kong! Bukatu da zu festa, Krokoputz! Bai, mutur luze erotzarra! Lasai mutilak, itzaitezte aserretu. Ez da zuek uste duzuena, jolasian ari ginen, ongi pasatzen baino ez. Bai, Goazten osteratxo bat egitera, Krokoputz! Eta utzi kokoa bertan, hasola espadizu! Ez da pentsatu ere, nire izendapen festa da! Bizkon, nire vagonetara! Galtzeko taktika bikaina gorentasuna. Hemendik! Ordoaz! Ai, amatxo! Gureak dirata, txikito! Banana zarta! Oi, jende, gainean ditugu! anerio hurbiltzen ari da. Ezin altzara azkarrago joan! Saiatzen naiz, baina denak ematagoaz. Ia harrapatu ditugu! Fabrikara itzultzeko modu egiten badugu, salbu egongo gara! Galarazi egin behar diet. Fabrikara itzultzen bagara nireak egin du. Akabo betiko. Badakit. Trabukoa daukat! Gelditu oraintxe bertan muturluzeak! Gelditu eta utzidazue jaisten edo birrindu egingo zaituzten! Zer? Berrenditu egiten gara. Ez tiro egin! Bluster! Soldaduak, kontuz! Nirea! Artaburua, inozoa, kaikua, kokoa jaurti duzu! Baina gorentasuna inguratuta geunden! Donkey Kong! Bai, eta harrapatu egingo zaituztet muturluzeak! Hori ikusiko dugu! Adio! Agur! Zer egin behar dugu orain, Donkey Kong? Estrategia bat pentsatu, txikito. Kokoa berreskuratu behar dugu. Itxaron, egon, ez joan euren atzetik! Nola ez ez gero? Eurek daukate kokoa, Bluster. Bai, ziur zaude? Lehiaketa, nor da Kongo-Bongoko tximino ausartena? Nork dauka kokoa? Txatxan! Kokoa! Blusterrek? Ez dut piperrik ulertzen. Cranky! Ireki atea! Alde mendik! Saltzen duzuela ez dut nahi! Begira jozu honi! Berreskuratu dugu kokoa! Alferrik ez dut nahi! Zerbait sartu altzaizu begian. Tira, barrura sartu eta bere lekuan ipiniko dugu kokoa. Ez dizut berriro esango! Ez dut nahi kokorik! Ospa! Ez dut ulertzen, aurrena kokoa berreskuratzeko esan diguzu. Itxaron pizka bat, badakit, pasaitza esan behar dut. Ez dakit pasaitza. Esan dizuet ezin zaretela sartu! Badakit, Cranky Kronki da! Altxatu hanka, tastindu ipurdia! Cranky Kronki egin eta eman bira! Oso erraza da! Piratak! Ongi, ez aserretu. Orain uz dezaket kokoa bere lekuan? Ez! Beste urrats bat egiten baduzue, tiro egingo dizue. Alegia, ez hartzeko? Utzi lurrean kokoa. Hau da, ausarte txarra. Venga, utzi lurrean. Zuk, hartzazu. Geldi hor erdibitzea nahi ez baduzu. Ongi, mutilak. Eskuratu dugu altxorra eta guazen ziztuan. Saiatu naiz hartzen. Hartu? Erotu egin zarela pentsatu dut nik. Berreskuratu egin behar dugu kokoa. Berriro.
Berreskuratu dut kokoa eta 6 itsasoetan aginduko dut. Azkena zenbatu nituenean 7 ziren. Are eta hobe. Arbiatz eta lapurreta, kranki kokoroari ostu diogu kokoa! Nik ez dut ikusten. Zuk ikusten duzu? Beste bira bat emango dugu. Hor non dagoen. Bai, ikusten dut. Funky, ontzia gure azpian dago. Ongi, hurbildu eta ondo-ondoan utziko zaituztet. Wow, bikain! Banua hemendik! Arraioa, haze hurbiltzea egin digun. Baina hemen gaude. Osta! Ei, non daude ontzikoak? Agian utzi egin dute ontzia. Agian ez ustean harrapatu ditugu. Ez ustekoa! Wow! Polizoiak! Ez ditut gogoko polizoiak! Gu eskala polizoiak. Kokoaren bila etorri gara. Piratak orduan okerrago oraindik. Zer egingo dugu eurekin? Uretara jaurti! Gileri lotu! Hol puntan jarriak! Hirurak zergatik ez! Txikito, ederrean sartu garela uste dut. Txantxetan ari zara, Donkey Kong? Arpilatz eta lapurreta, marrazoek, haze festa! Ongi azkarrustekoak, ea nola irteten zareten honetatik. Ez daukate aukeran dirik. Askaritzazu, Eskarbi! Askatuko zaituztet? Benetan? Marrazoz betetako tokia ikusten dudanean. Baina nik marrazoak! Marrazoak esan du? Ez zaizkit marrazoak gustatzen! Marrazoak esan duzu? Didiri ez zaizkio gustatzen. Horrexegatik ba. Marrazoetara! Arpilatz eta lapurreta, dokikorentzat marrazotratea! Gero arte ergelak! Alferrik da. Ez daukat indarrik. Bananak behar ditut. Zu! Bai, zu! Zer dira hauek? Jatunek? Ez tontolapikoa, bananak. Jan ditzakezu kupelak? Ezin dut, ez daukat hortzik. Baina proposamen bat egiten dizuet. Ze goxoa, ontzi pirata, urrez beteta asko zobea, eskarbik hortzak kendu dizkit beldurrez, bestela dena jango nioke. Proposamen bat daukat zuentzat, hain zuzen zeuek behar duzuen giltza. Laguntzen ez badida zuei daukagu, nire hortzak nahi ditut, gozeak nago! Mokadurik ez dut janik aspaldian, noitzen azkenengoa ez dakit, mehatxuak barkatu zakarra izan banaiz, baina hortzik gabe ezin dut ozkatu. Eskarbi kapitaina zipotzak, gabiara gora bota dizkit hortzak. Laguntzen ez badita zuei daukagu, nire hortzak nahi ditut, nire hortzak nahi ditut, nire hortzak nahi ditut, gozeak nago! Nire banana kutxunak, hemen dator Donkey Kong! Pare
bat minutu barru alde egingo dugu. Donkey Kongek egundoko jipoia emango die piratei eta zure hortzak berreskuratuko dituzu. Benetan? Hau, sasoia! Presnago zartatekoak partitzeko! Orain Donkey Kongez libratu naizenez, hau ezerk geranaziko. Nik bai ordea, motor handia! Donkey Kong! Donkey Kong! Barkatu, zerbait eten aldizuet. Atzemantza-zue, lehorreko marinel parea! Ui, botatuz, hau beldurra! Zu eskuinera eta ni eskerrera. Laguntza pixka bat eskertuko nuke! Neuke mango dizut gustura! Harrapatu, erdibitu, zeren zait zaude! Txantxetan ari nintzen. Donkey Kong! Polzerrik zabiltza, erdibitu egingo zaitut! Lagundu! Zer esan duzu? Banana zarta! Hori da, Donkey Kong! Egon deizula! Eman epelak! Hipontu hori! Ez dute puska batean ahaztuko. Seko daude denak. Bai, biak ala biak! Unetxo bat, hirugarrena ere bazela uste dut. Eskarbi! Alaxe da lagunak, eta ikusiko dugu zer egiten duzuen nire kainoiaren aurka. Ea nork irabazten duen. Hankak astintzeko garaia, txikito! Wow! Ez ba nireak egin du. Alaxe da, eskarbi. Hortzak berreskuratu ditut eta ez dizut utzik hortzetarako zotzak egiteko ere egurrik. Ez nire ontzia! Kontuz! Arpilla, zeta, lapurre... Isildu zaitezte. Isildu! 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 Haze placer bidaia, Gutxienez, salbatu dugu kokoa. Zer lagunak? Nire utxik baduzue? Jatuna, ez zara ba oraindik goseak egongo? Lehenengo platera gazi samarra zegoen. Ez daukat postrea jateko gogorik. Oraindik.